Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6ak izateko 2 minutu falta diren honetan, Eskirozek eta Alberdi bigarrenak, Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatu duten lauterdiko B-serie txapelketako final zortzirenetako bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Alberdi bigarrena zen favorito, baina Eskirozek pronostikoak erabat hautsi egin ditu eta 22-4 xeatu du azpeitiarra. Horren ondorioz, Josu Eskirozek final laurdenetako ligaxkan jokatuko du, aldiz Unai Alberdik hasiera batean behintzat agur esan dio txapelketari. Partidan hasieratik Josu Eskirozek hartu du agintemakila. Ikeragarri sakatu du eta piloteoan oso ongi jakin du Alberdiren hankazuloak nun zeuden. Alberdiren hankazuloak oinetara jokatzen zionean zeuden. Benetan, ikeragarri sufritu du hor azpeitiarrak partida osoan zehar, baina Eskirozek ez zuen pilotakada oker bat ere jotzen, Alberdi apur bat horren menturan ikusi dugu, baina ez da halakori gertatu. Oso partida ona jokatu du Eskirozek, erakustaldia eman du, abiadura emateaz gain tantoak ere amaitu ditu, eta benetan meritu handiko norgehiagoka jokatu du. Horri noski, gehitu egin behar zaio gainera azpeitiarra ez dela bere mailan ibili inondik inora ere. Gaurko honetan, horren ondorioz 12-2 aurreratu da, jada erabat amilduta zegoen partida, amilduta zeuden apustuak, eta Eskirozek berean jarraitu du asko jokatzen, eta azkenerako 22-4 irabazi dio, 18-4 emaitzarekin iritsi dira bigarren etenaldira, hor Alberdik pare bat tanto egin ditu, baina hortxe, oinetara jokatuz eta tantoak amaitzeko aukera zuenean amaituz, 22-4 irabazi dio, benetan gaitzeko pasara eman dio gaurkoan Eskirozek Alberdi bigarrenari, eta Unai Alberdi ziuraski burumakur izango da gaurko honetan, beretzako ere ez da egoera erraza izango hau, eta hemendik bederen burua altxatzeko esan behar diogu besterik ez, oraindik ere luzea baita, oraindik gaztea da, halako kolpea jasotzea noski ez da erraza izaten sekula, baina tarteka jasotzen dira eta gaurkoan Unai Alberdiri egokitu zaio. Hauxe beraz esan beharrekoa, Josu Eskirozek final laurdenetako ligaxkan jokatuko du, Unai Alberdik berriz agur esan behar izan dio txapelketari, hurrengoan gehiago izango zuen bitartean ongi izan, agur.